Donostiko zinemaldian egin dugu beste zinema merkatuetan egiten dugun funtzionamentu berdina. Stand bat jarri dugu industriagunean, San Telmo Museoan, industria elkartzen da astelenetik asteazkenera, eta bertan egon gera euskal ekoizleak eta euskal industriako eragile guztiak espazio bat izan zetaten erreferentzia puntu bat ematen saiatu gera, koprodukzioak eta sustatzeko eta Euskal Herriari buruzko informazio erabilgarria emateko. Zinemaldi honen barruan estrenatu ahal izan ditugu, estrenaldi bat izan da, oso garrantzitsua, aurre estrenaldi bat egin dugu, Small Footena, Dani De Vitorekin, eta hemendik aurrera Zinema Euskaraz programak hala jarraituko du, hilabetero pelikula bat botatzen saiatuko gera, euskarazko pelikula bat egongo da, estrenaldi bat egongo da zinemaretoetan, eta hortaz gain, ohiko tailerrekin jarraituko dugu, familia, gazte eta aurrentzako tailerrak. Aurten stop motion eta foley tailerrak egingo ditugu, hau da, soinua nola sortu daiteken, soinua nola bikoizten den filmetan, eta aurrei ere erakusten saiatuko gera, zinegabonak eta Durangoko azokan adibidez. 7 urte egingo ditu aurten Zinema Euskaraz egitasmoak, horrela oraintxe ezagutzen dugun bezala, eta tarte honetan 85 film bikoiztu ditugu. Egia esan ez da erresa, baina egia da ere, tailerrei esker eta gero eta familia gehiago hurbiltzen ari direla zinemaretoetara eta espero dugu hala jarraitzea. Kalitatezko filmak ekartzen ditugu eta espero dugu aretoak betetzen jarraitzea. Orain arte oso pozik gaude eta espero dugu martxa berdinarekin aurrera egitea. Urrian datorrena da, Orman erlojua duen etxea, hau gazteentzako, gazte eta nerabentzako da, gehiago, abenturazko filme bat izango da, eta, bueno, espero dezagun, 12-14 urteko gazteak gerturatuko direla aretoetara, beti ere publiko zaila, fina da horiek harrapatzea, eta horrekatik aukeratu dugu filme hori.